Ongietorri dan hori. Ongitorri txukirratira, geure eta zeuena dan irrati honetara. Andramaizek aspaldi pasazien, eta arek elkarrizketak, kultura elkartieri eta taldiri bebai. Da temporadie hasi du, negue etorri de, da beragaz geure neguetako zen gauze danak, otxa, berue, txamarrak, asko deziten ungo zantzien negu etortie, da beste batzu, bueno, ostabe dauz itxaten udien noiz datorren. Da zer pasaten da udien eta neguen da honetan danatan, konsumuek, eta zelan administreten duen horrek gauze danak, zelan kudeatzen izan gauze danak. Bueno, gaur inbitau berezi bedaku, amen, eta nientzako placer bada, presentatie, zeueri, aurkeztutie, Zigor Uriondo Arrue. Eta bera da, Bermeoko energia berriztagarrien komunitatea aurrera eruten dauen euretariko bat. Kaixo, zelan zau, Zigor? Ondo. Ondo zauz? Gustora? Bai. Zenbat kilobatio gaztazu zonek eskiarak izeten? Hemen ez daku asensorik? Kilobatio ordu gazta bat, ez kilobatio ez. Ez kilobatio txartokanea, no? Ez que gaur danatan hartu goztazu, zenik bakizu honetan aputxuete profano nahi, Oso ondo. Bueno, esan du moduen, Bermeoko energia berriztagarrien komunitatea hotxa emoten etorri da Zigor, da bitu, gaur pilo bat altxuti esan, pilo bat ikaskule, da geure interesa bebai aurrera ingo dauela. Horretarako, galdera batzuk prepara dotaz, ia zelan ikusten zuen Zigor gure galdera honek. Ondo. Venga, aurrera ingu, lehenengo kue, azteko, zer da zehazki komunitate energetiko lokal bat eta zerk egiten dau desbardin etxe baten plakak jartxagaitik. Ze suposatzen da horrek? Komunitate energetiko baten gure helburu da energia kudeatzea, gestionatie, alde batetik bai zelan konsumiten dugun, eta beste alde batetik bai zelan sortzen dugun. Ikuspegi komuniteiz bat, taldek egiten da, eta taldek egiten den moduen, danan injarra batu itzen diez, danon onerako optimizazio bat egiteko, nola bat esateko. Norberan etxien plakak imitziek ondo dau, baina kasu horretan da norbanakuek da etxe konkreto baten, aldan ipini, eta hain behar dozuna da gestiona zeure konture eta lortu etxe bizitza horretan bizi dizen, beste herritarran edo zeugaz bizi izanan baimenaz, albokun baimena. Komunitate energetiko moduen, momentu honetan plakatan pentsaten gauz, baina printzipioz ez da bakarrik plakak edo instalazio fotovoltaiko bat egitie. Da baitere lagunduti beste batzuri, ulertutie zer dan energize konsumitie, biziat jentiri ulertu ere nitsi zer dan kilobatio eta zer dan kilobatio ordu adibidez, eskiarak izeteko orduen hori diferentziz hori enteniteko, gestino bio bat egiteko energia horreri buruz. Hau da, ez da bakarrik autokonsumo bat, da hori guretzat hasiera bata, baina hortik aurrera zuteko. Oso, ondo. Zaskanin Bermeoko lako herri batek, okingo daue horre bentajak, desbentajak, edo dana disbentajak. Ez dago ezbentajak, ez desbentajak. Bermeotako beran ezaguarrizek. Gauze batzutarako bia betiez, beste batzutarako txarra betiez. Adibidez, guk Bermion daku Aldezarre oso handi bet, herri moduen konparata zelako herrizegari zen Bizkaiko seguren igual handizena da, tamaino aldetik igual bigarren eduzto dala, baina proporcionalmente handizenetarikue, eta por ejemplo hor bizi dizen herritarra momentu honetan ezin dabe, instalazio fotovoltaiko bat ipini, eta ez dakigu bizarre dotxial izango dabe, zen eta, Aldezarra da patrimonio ikuspegitik zaindute dau, eta hor ondino, ara zutauz, eta ez dakigu izan orduan, adibidez, herritarran porcentaje handi batentzako, aukeri autokonsumo bat egiteko, komunide baten parte izati izango zen.
Orduan, ikuspegi horretatik, Bermeok bentaja horrek aurkezten dauz, oferta bat emoten txolakon jente askori, autokonsumo bat egiteko igual euren etxin ezin da bena. Claro. Gero, hortik aparte neuke esango dako nik diferentzian diri beste herri batzukaz, herri bakoitza beren ezaguarrezetakoz. Beste bata igual dagoela nuklo urbano bat nahiko konzentrata, hori bestatxarra, zen eta autokonsumo bat egiteko generaten daun puntutik kilometro bitara egon bizara. Marra zuzenien, Bai. Hau da, itzen du zirkulo bat, edo zirkunferentzi bat, kilometro biko radio daukana, eta hor barru non bizara puntu horretatik. Bermeoko kasuen horrek kendute landa eremue, usuek eta kendute, basikamente herri guztiz hartzin dau, edo zein instalazio ipinitze, bai edo hermanutan, edo frontoien, edo landa bason, praktikamente herritarriz danak hartzin dauz. Zoritxarrez, hausutako igual gitxia, baina kalo, hausutako beste alde batetik, lehenoko galderan esan dozunez, nahi badaubien euren etxin ipini, asko zerrezau dakoie, ze kaso gehienetan etxe independentitiez, eta euretiz etxien, zabe. Ez dizon bihar konbentziten, teiapeko beste guztizek, eta euren erabaki bat alde izan. Orduan, alde horretatik, nik uste dut, positibu dala, eta aukera asko dauzela Bermeoko herri baten hau aurrera tarateko. Oso ondo saldute. Da, zein da Bermeoko komunitatearen zeuen elkarte honen ikuspegize, ondo baduen dana, zelan imagineten zuie geure herrize epe laburrien, 3-5 urte tarteko epe laburra honetan? Lehelau helburu argita garbi bat, lehenengo autokonsumoko instalazio bat martxan eukitzi. Hori bat, argize, hori da lehenengoko helburue. 3-5 urte barru, esango gendun, bigarrenan pentsaten hoti. Lehenengo martxan ipinitze gero, eta arrakastatxu eta esito izan da gero, jentik ikusti zer dan, zer suponiten dauen, jentik ulertutie, beldurrasko kentzie, egin dugun prozesu partartzailean, beldurrasko ikusi diez, ez ezagutza gaitxik, ez da? Claro. Sortuek, horre beldurrasko kentzie. Kanbizora beba igual, ez da? Egoti pentsaten bigarren instalazio baten, eta beste jarduera batzutan energizegaz erlazionatuta. Mobilidadien edo igual baita ere, berugaz erlazionatuteko gauzegaz, pentsaten egoti. Claro. Eskor gatoz, aspalditxik, niakordaten nahi nire, guk solotxu bedako, haitzek aritzatxu mandan, da esan zauen, berak beti guzan dago olako zeuzerrekin, esan duzkun orain dela, igual 15 urte, ez da momentu, Da, horrek itxarote horrek igual bebai bilurre edo kanbizora hori igual sortuko zan dauen, no? Hauri aportuti izango zan da lehenengoko zeuen lana. Bai, komentatu gara, hemen jente askota gauz txoko bateko parte gari zela eta sosigo gari zela. Bai. Eta ez zela pentsaten igual, sosigotasun horrek ekonomikamente zer suponiten dauen eta zer responsabilidade suponiten dauen, eta ez da hemen komunidade edo kooperatiboenetan formuleten edo eskatzen ari gari zenatik bate diferentie. Neutezan, responsabilidade eta inbertsio aldetik. Pero, evidentemente, helburu ikustiz ezberdinetiez, eta ez dauke zer ikusirik. Baina, kooperatibe edo jente askoren artien banandutako eta landutako gauzek errezen asko dauz. Hauri pizkat ikara hori kendu inbidatzu. Barrera psikologikoe apurtu. Bale, onura aukigarriak, zenbateko aurrezki edo zenbate ingo zanduna horra edo aurreztu horre fakturen, zeka, jentiri justo zalantzan dibete zango dela fakturen eta zepetan ganera. Kantidadiek, bazkainien, depende zemat konsumiten dozun. Eta gizau zango da, prozesu honetan, gero estudio kolektibo, baina individual bat egiten da. Hau da, jente guztize, bakoitzaren konsumuek ikusten diez, urte oso baten orduro zenbat egon da konsumiten, hau da, persona bakoitzeko 8.760 dato hartzen diez, urtitako ordu bakoitza, eta hori itzen da konpara, eguzkizek noiz konsumiten da, eta eguzkizek zenbat sortzen dauen. Orduan horren arabera, gero diseinaten da, persona horrentzako zenbat dan egokizena instalazio bat, ahorro maksimo eukiteko. Etxik, ze, hemen,
autokonsumo bata. Hemen helburu ez da sarera saldutie. Hemen helburu da, eguzki horrek emoten dabeniko energize eta elektriziade sortzen daniko, guk hortik konsumitie eta ez erostie. Orduan aur datorra horruek. Honen hildora, orain beste adarratat izungo nahi aputxe, esan leike prozesu honetan azkanik jentik kontxentzi zabalaue okitzie zelan eta noiz gazta biditzen bebai rekurtso honek. Bai. Azken finien, zuk kontxentzitzen basaran zelan, zure ganera aukeri egoten da ikusteko momenturo gaur egunien zemat zauzen generaten, eta esperientzizez, jenti hasten da moldatuten beran konsumuek noiz sortzen da. Bueno, hau da, labadori igual, albadoten ipitikot, ordu bat eta ordu biztan, eta ez atxaldeko zazpitan. Da, gualdot esan, ze zigorrek mikrofono atxien, sartu baino anina hau, mobila tara da, hauntxe momentuen hau nau, bueno, generaten ez da, no? Edo, generaten da? Vale, generaten, vale. Hau nau generaten edo. Bueno, etxiek, neuk edo, teiatuek edo plakak, sistemiek edo azkanien modelo honek. Bai, hori da. Eta, bueno, pixkat ikusitxe egindan aurrerauko estudizu, beste 30 herritarren estudizu indena, urteko ahorruek aldiz esan, 50-etik, igual 300 eurora, depende zemat inbertidu biden, eta kalkuledan inbertsinun retornue 6 urte eta 8 urte hartin emon zauen, jentina, danari ez igual, eta hori bai, inolako diru laguntzak sartun barik estudizuen. Orduen, bueno, aldugu pentsa, inbertsio modun ondo dauela, zen eta horre plakak 25 urte minimo egongo diz generaten, eta ziurrenik hortik aurrera, bai. Gaur egunin ikusten ari gara, 30 urteko plaka pe badauzela generaten, seganera ez diez, apurtuten itzen diz, sartu, igual gerota gitxia, ualdabi genera, baina ondino epoka horretan balizo barruen dauz. Da, horrein okurriten dazte, adibidez, hemen ez da oikue, bai haulako, bueno, zaparradiez, inetazizek, haulako inetazi matxuk ikusi dotaz behin lan, haulako inetazi matxuk, bueno, hori ez dakigu zer gingo zantxoen parraka bateri, no? A ver, pelota, pinponeko, hori da, pinponeko tamainu badakon zoten batzuen, segurrenik apurtuko zan dauen, bai horretarako egoten di seguru, bai? Vale, claro. Seguru pegoten diez horretarako. Muy bien. Jo, zuge batelek, itzen zara bihurritu hori, zigorre, hori ez duokin galderan, bai, bueno, kurri dudazteles behin, olekusi otalako kotxik eta erremendate, bai, seguruek aurretarako dauz, oso ondo. Ia, 5. galdera txuga zingu, gobernantza eta konfiantza. Nork hartzen dauz ere bakizek eta zelan bermatzen dozue gardentasun nergize banaketan, bai. Bueno, hemen ondino ez dago eratute, baina hau printzipioz, hau azizan, 2024 urtin zehar, prozesu parte hartzaile bat egon da, eta egin zan lehenengo aurkezpen bat Nestorren, edo kulturetxin parkatu, eta horren arabera bilera ezberdinak itzun gara egiten. Eta hor talde ireki bat, lantalde bat egon da, 10-15 pertsona inguruen ongora batxien izei egin behin, urtin zehar beratzi bilera edo 10 bilera. Horrek taldera sartu dizenak dinozu? Bai, hori da. Eta hor erabaki gendun, kooperatibe formulie esala guretzate gokizenak. Kooperatibi izan da, zer esan nahi dau, sozio bakoitza boto bat. Eta nork aldau hartu parte hor, adibidez aldau hartu parte, berak konsumo punto bat badakon eta berak badan titularra. Adibidez, alkilerrin bat zauzen, zoritzarrez, autokonsumo horretan ezin zu parte hartu. Badakozun punto bat aldozu, eta bat baino gehiago badakozun, bai aldozu sartun. Nork aldau hartu parte, interesadekonak. Zelan hartzen dizela bakizek, kooperatibe baten, bazkide bakoitza boto bat. Eta hau importanti da, dakitxe zerraitik, zuk aldozuokin zure instalazioen erdize zeuri esan, karo, zeuk ipini dizu kostu horren erdize instalazio hori egiteko, bai, boto bat bestitez bardin dakozu. Bai, hor badako... Adibidez, udala badan parte kooperatibina, udalak berritar bate baino gehiago konsumiten dau. Seguramente instalazio horretan parte handiz hau egingo dau. Bai, erabakitzek hartxiko orduen, horrek parte handiz hauek ez dutxuen mauten erabakitzek hartxiko derecho gehiago. Hori oso ondo dau... Sosigo bat, boto bat. Oso ondo dau, azkanien...
Horrek, egiture danak alda hobienokin fugek edo interesak, zebetik pentsaten azkanien interesak aldiez esan haune gaitxik edo besti gaitxik, honek bebain boten dago konfiantza punto bat eratuteko egitura hau edo moldatuteko behintxet, horretara, ez da? Bai, a ber, momento baten lantaldien, erabaki behar zan, ze forma juridiko bizan datxon oneri, komunidade moduen forma bata, edo kooperatibe moduen beste bata. Eta guk kooperatibe moduen aukeratu genduen ikuspegi horretatik. Osea, baskidik enpoderateko, herritarrak enpoderateko, eta eurek herritarrak eukitzeko eskubidie eta erabaki eskubidie, eta ahalmena eurek eukitzeko. Hau da, adibidez, hau udaletik hasi zan ekimen bat zan, bai, udalak arrasaten baeban, azkenien, berak eukiko ban, begoal injar gizau, eta ez gendun ikusten hori egokizena, ze helburu ez da bakarrik autokonsumitie, helburu da, energizen generazio hori, generazio kuduak eta gestinue, konsumue, hau da, parte hartxi horretan, eta zabalduti, orduan herritarrak izatie horren buru jabe edo erabakitzeko kapazideo egitzi, oso importante ikusi izan lantaldien. Eta halan erabakide, formula, kooperatibe modun egitea. Seguro, azkanin kejaten gara, nire herrima, maien kejaten gara, gero bebai, okin bidiez bebai responsabilidadi edo aurrera eruteko. Oso ondo zigor. Bueno, orduan egia, teknologia eta izkera errezien, zeigarren galdera. Ze instalako zan, edo zehazki, ikuskize, eolikue, horre inzuberba ez tala bakarrik edana plaka, zelan konpartitzen dize horrek energidanak elkar lanien edo eta energia bazkideen artien, azkanien zelan ze egiture dago horren alde horretatik, teknologikoki. Bai, lehenengo eta behin, hasinaz esaten, kooperatiba energetiko ez da bakarrik, autokonsumo ez da bakarrik plakak, bai badagize, errezena hortik hasti dela. Orduen, hau biabli izateko eta realistik esan da hortik hasiko gara. Jargizen dakolakon igual bera eguzkiz dalakon. Bai, ekonomikamente rentablina momentu honetan, araudi aldetipe instalateko errezena, eta sortzen dauena konpartiteko errezena. Konpartiteko zerraitik. Diseinaterak orduen inbiar da optimizazio bat, hau da, pentsa, bazkide bakoitzak inbiniko dauen euro bakoitzetik, zenbadan lortuko dauen euro gehizen. Orduan horretarako lehen esan duten moduen, hartun bidiez, bazkidetan datuek, horrek datuk batun, informazio bakarrik da, hori egiten dau ingenieri batek, norberak bakarrik eman bidau izena eta baimena, eta hortik kalkuleten dau bakoitzantzako ze tamaino dan onena. Bateria mongotxo bosteun batio, bestiri mile, bakoitza ze tamaino dan onena okitzeko instalazio horrena. Horre danak batxindiez, eta ikusten da ze tamaino dan onena. Egokizena edo. Egokizena, optimuna. Igual emongo dau, igual 1 kilobatio, 1.000 batio. Hori, gero topabizu non ipini. Hemen bai bada garrantzitsue, eukitzien non ipini, bada teiatu bat. Ze lurren ipintzen basun behar arauekan bizitzen diez. Sartuko detalitan zeintzut izen, bai arauek aldatu itzen diez. Orduan, teiato batera zun bizara, eta edifizio batena ja badakona beran konsumo puntue. Hori da hurrengue. Horretan gauz lanien, eta udalin gauz lanien, udalak hori parte izateko, eta hori teiatue bermatuteko, eta itxitzeko parte izan da, hori egiteko. Orduan, teiatu dakuniko, generaten dagoeniko, horre elektriziadi itzen dagoeniko, zozelan, hori zer egingo da, kontador bategaz ikusi zenbat egiten da. Eta kontador horretatik, horte sortuten dana, dau. Apel baten, esan da, sosigo bakoitzari zenbat tokaten datzon hortik. Hau da, itzen da, sarera sartun, eta gero da, kontabilidade batelez, esan bakoitzari zenbat tokaten datzon, eta gero kalkulo ekonomiko baten fakturina gertuten da. Orduan batera esangu, hemen garrantzitsuen eta oso rendimiento horretarako edo zer dan, big data hori dala oso garrantzitsuen. Bai, hombre, nik honek esango big data la llegaten gari zena, ez da horren beste datu.
Neure hitz profanuek, amen. Bai, terabaitetara eskara llegaten, Excel txikitu bategaz nahiko da, bai, kalkulo ja bategaz, baina bai erabiltzen da datu analisi herramienta bat, eta sartzen da, bai, importanti dena da, hau dala, urre. Big, gaurentzako big dalako, ez? Bueno, hola, ikusitze, bai. Baina argi okintze urre dala, kilometro bizek esan bidiz. Osa, esateko, urribileko sare bardinen sartzen da. Eta horrek, energetikoki efizientia hau da. Ez da, izatilez, tariko askoko momentu honetan energi berdie erosten du sarien, bai, ez dakikun non generaten den energi hori. Bai, horron ziren ganera sandu moduen lehen, aurrek gauez eta hemen generaten guzkizek diesela gaz gauzek. Vale. Orduen, da, gero behar da, banandu porcentaje batzu tokako datxoz bakoitzari. Eta horren arabera, sosigo bakoitzari itzen datxo, hauri bota. Fakturen agertuko datxo hori. Hori azkanin komunidadilez, garaji bako zuen da, horrek porcentaje edatara eta... Hori da. Eta nik uste hori ganera guztein dazto hori analogize, azken finin da, teiape handi batelez, eta izatez oso arrunte da gestionatuko gero gestor bat hartxie. Okingo dau, kosto bat urtien, bera enkargaten da gauze askogaz, eta oso arrunte da horrelako gestor bat behartxie deskargateko sosiguek, eta gestionok profesional bat okitzeko arlo horretan. Oso, ondo. Bueno, kontadorak eta inzuz, eta morri instalazioek, eta jenti hasikoa berotuten horrekaz gauzekaz galderak, gudot esan okingo dozela, da azkanin ameko lekoko edo tokiko eragine. Hor badau zelan jarduera ekonomiko alda sortu bermion? Instalazioek, mantenimentue, gaztentzako prestakuntza, ikastetxeekin lankidetza horlakorik osandan? Printzipioz dakozu alde batetik maila ekonomiko baten, hor dakozu mantenu kontratu bat, seguro batzuk, tal, egiz esateko ez da impacto ekonomiko handi bet. Instalazioek mantenu gitxiko instalazioetiz. Badauz, igual da, aurre ikuspena igual da aldiz esan, instalazio baten 300 urtien, edo gitxi hau mantenu kostue, guztire. Positibu da, Oso gitxi da hori. Bai, ez da asko. Orduen, ikuspegi horretatik, hori da bentajatariko bat. Inbertsio eta gero mantenu gitxi dakola. Ikastetxeekin lankidetza, ipatu dozu eta, kasu horretan, toki askotan, eta de hecho, komunidad energetiko potentita usen lekuen, Hernanin uste dut, eta errenterin bebai, igual, euretako atentxinoko bulego bat eta asesoramientu emoteko gentiri. Orduan, lehen komentatu gune, zerraitzi kooperatiba bat, zabalduteko. Orduan, bai hor, aldozu egin, zabaldu informazioe, energizen aurrien lan egin, ikastetxi konkretamente aldiz esan, agente garrantzitsu bat, dakone impactu gaitxi eta formakuntza gaitxi, horrako gauzek, bai aldiz egin, eta helburutariko bat auri de. Hau da, ez da bakarrik autokonsumoko instalazio bat egitie. Hortik aurrera. Diretutie eta hori zabaldutie. Arrire. Bai, dako kanera sensazioe orain, ez da etxe hau okerrekue edo zuzena badan, bai, klaro. Gatoz, hainbat errevoluzio ezberdinetatik, eta hau da oso naturala dan zeuzer, bai, klaro, mateo sensazio gauzekin zula oso txarto, eta orain inbidu zela, entera inbigarala eta inbidula hobetuten, zino galdute gauz. Hau, purtsu bete, hori sensazio dakot. Bueno, erreza da orain, lehen egindana, esatia urte batzu barruz esaten da bingu gaitxik. Ahí estaz, oso ondo esan da. Vale, da, iraunkortasun soziala, aurrera apurtxu eta mongotxau guelti, zelan laguntzen da komunitateari, honek iniziatibedanak, energi pobreziari ikusitza hortik, zelan bermatzen da, non horretuten da kanpuen, arrazoi ekonomiko gaitik, zer aldu egin horreri buruz berba? Hemen egizateko, da tema bat, lo que es kooperatibe barruen, oraindik guztiz buelta bat estotxagu emon parte honeri. Zerraiti, ze ondino eskara llega fasera de sortutie. Claro. Vale? Bai, horrengo agenti diro gitxi dakona eta oso gitxi guetezan. Egin dugune da, egin dugu lantaldin eta kontaktadu adibidez bai
entidade batzukaz dakoienak finantzazio mota ezberdinek, aldezan, COP 57 edo fiare eta horrelakoekin aukerak emoten dagoena bestera batera finantzizeteko, baina ez dugu sakondu. Ez dugu sakondu. Bebai aztertu behar da, udaletik aukerari badauen, diru-laguntza emoteko talde konkretu berezi batzuri. Baina beste alde batetik bai, talde barruen onartu dugu adibidez enpresa txikizek, herriko enpresa txikizek, lotute lehen tokiko eraginea aipatu duguniko hor daukaguna, eta adibidez horrek onartzen dugu, impacto bat eukiko dau diru laguntzatan gitxiago esango dizela, bai guk nahi esan dugu dano batera joati. Hau da, claro. Igual, behar badan zaurgarritasun mailan dagoen jentin gaize, igual ez dugu nahiko ondo zorratu, buelta bat egon bikotxagu. Bai, beste alde batetik bai eukidugu kontuen, hau da, helburu bakarra ez da esan maksimizatzi sarrera ekonomikoe, baizik eta komunidade bat egiti. Eta hori bai egin dugu, beste erabaki batzuk hartzeko orduen. Claro, ze hor askanien, ne okurriten da zauri, neure limitazioukaz, askanien zelan daue ingreso mínimo vitala edo, ez da hitz. Claro, horbe alda bideratu zeuzer, bueno, erabatera jentik behar izadakona, bueno, haunentzako bezuti ez da, alako zeuzer, ez dakigu, hor basunez gara saltungo. Honino bedarrasko daueta. Vale. Bueno, orduan oztopuek, ze izan leike hemen gatzena edo saiena? Baimenak, sarie, finantzazinue... Lehenengo eta bain, argitzi bidu ondino oztogula egin. Osea, lanin gauz lortzeko. Bai, bezkenik galderak preparaten nila etorkizunean nuen... Bai, ez genti dide, dinot. Da galdera on bata, Bai. Oso gize eta merezi dauz, karo, ze fase honetan gauzenen arte zeintzuk izan diz, oztopuk eta handizenak, nik esango neuke lelau, gentiek ulertuti zer dan. Genteri pedagogi lana eta salpe lana, igual hori esan da, igual gatzena. Baimenak eta kooperatiba bat egiti ez da gatza. Printzipioz, nahiko arrastasun eta uz. Besti izango zan, orain, gauzena bebai, dana gatza, kostaten dana gaiti pixkat baimenak eta administrazioek sartzen da momentuen, administrazioetako burokrazizek eta bete behar dauzen pausu guztizepe, ez dizerrezak eta kostako diez. Kasu honetan, udalatik lanin gauz, beran pausutakoz eta kosta egiten da. Geu, igual apuro barrun narren. Eta, bueno, gero, karo, eredu kartzeko orduen, gizau galdetu dugu, igual, kanpura uzun behar esan dugu. Busturialdien egizateko, nitak idanik, pixkat geukuz aurretik esango neuke. Ez dute esatuten ametik urbil dauenik antzeko esperientzirik. Eta, bueno, nik uste dut, kasu honetan, honelako tema baten, gentie, lotutie dela garrantzitsuena eta lan sakonena, eta igual, oztoporik handizena, bai. Gente hori konbentzitiz, karo, ulertu erain inbitzazu, prozeso guztize. Eta da, momento batxutan da, prozeso bat, ez dana sarratuten. Zema diru izango da, depende zema gauzen. Eta zema gauz, depende zema diru izango da. Eta, azten zela momentu horretan, eta horre jentigaz berbetan, tal, eta ez horren beste, esango neuke jentine, igual, egoismu gaitxiz, jentek izenak hemen, interesadako, bai, da, gehizen bat hori, ikarak eta horrek zalantzak. Horrek gehizen bat. Bueno, Sigor, nik esan bitxut, nik hemen ez dutela egin sakonketarik, honetan gaizetan, bebai esan bidot, etxutela ikusten komerzial txurerik, bai azalduten da konbentziten, ni bentsait barrun sartuztazu, Hori esan inbidot, esan inbitxut, bueno, azkanien, pentsalik arrazoi oso nobli gazatu zela, da ganera danontzako dan zeuser, da energize, eta ikusten gauz, egunien, garrantzik izau da kolabe bai horrek gana gerotak izau gara munduen, orduen, bueno, pentsalik hauri, garrantzitsu eta dala. Nik uste talde horretatik, prekupeta dauen edo nor, nahiz eta buruen sartu, ulertuko dauela txiki-txike. Oso, ondo. Bueno, da, ez gure ametik zeu eskapa, esan barik, kintxe honetarako deize, edo, bueno, irratizen bidez zabalduku, hainbat bider, memeiek bebe inguz,
Da, entzuten dauenari, zeiru gauze altzagu esan, zeuen elkarte edo komunitate, elkarte, ez da gure erabili, zehago azkanin sozialki jorratuko dan zeuzer komunitate bada, zeuen komunidadera edo geure komunidadera sartxiko, zelan aldaude parte hartu momentuz danon arte lagunduteko? Bueno, kontun izanik kooperatibera oraindik ez dela sortu, guztiz igiritze dau, eta ganea pausu aldetik kooperatibita gero instalazio bat hau, kooperatibeti ongo da igiritze, instalazio bakoitza berana, bai hau da momentue. Hau da momentue hasieratik hasteko, eta hor daukagu korreo bat irekitze, sortu dugune. Bakizu, edo guzu izatie. Bai, esan mesedez. Da, Bermeo EBK, hau da, Bermeo EBK, Bermeo Energia Berriztagarrien Kooperatiba, @riseup.net. Aiztaz, riseup esangu. Bai. Hau, bigarren pertsoni ikusten txutena riseup.net bat. Da, lehenko koamen neuratxin dakot, jakerra data. Ez da izeitxik, bai, bigarren bidar ikuste dutena riseup edo app.net. Zer sari, kuadrietxu sari ez, edo zeu zer da... Honek, ez que ez dut ikusten inoiz, bai... Enaz ni bakarrik, talde honetan lanin dagoena. Seguru nau, ez ariela zuek bakarrik talde honetan. Osta bezango, eta, bueno, zabalduku gaur sare sozialetatik eta bar, Bermeo... Eta bestela, dinot, errezabe badan, neure laneko korreue, sigor.uriondo@ehu.eus. Hauntxek, bombarde, deusiko datxu, biharreko... Bardintze. Claro, hornetarako badan ongitorri, ezta. Bai. Oso ondo, entera gara hemen, ganeak sozialki Bermiotar danari eta, azkanien pertsona modure interesaten dozkuien honek gauzek. Bau ez haurein gure azkaningoko galdera bat ingo txut, bakizu hien guez aldatuten gure elkarrizketatu eri galdera bat. Pasan hien esan zen zer da zurentzako zoriontasuna, tranquil, ez erantzun bihar. Zuk erantzun bihar zuna da urrengoko hau. Sigor Uriondo Arrue. Zein da zurentzako domeka perfektue. Ja, 30 segundu mongo txutze, badakizuk oso harin prozesaten zule. Domeka perfektue. Hau badakitz iguale, alzu lotu, zeurigaz, be? Ez da lotuko. Lo domeka perfektu da, laino barik dauen domeki eta etxie kargaten doztena. Ez, tranquil. Nik azte barrune energia asko gastaten dut. Eta domeka perfektu baten, tranquil altxa, periodiko hartun, neure eguneko tabernan kafi gaz periodiku lehi du. Vale. Paseo txue, txakolipare bat, rabak, siestie eta arratsaldin kirola pulbet. Hau pai. Eta horregaz nahiko dut. Da kirola be bai domekan, Atxaldin, bai, goizinez goiztetan, bai, atxaldin, bai. Albadot, bai, perfektu hori de, perfektu da, kirola lapur bategaz bai domekan, arratsaldien, bai. Paseo txubete desan zu? Bai, ez, eso zergitxua. Zeu zergitxua, txirrindu edo, zeu zer. Bai, tokaten dana, bai. Oso ondo. Nik uste dute hau lehenengo kusara, hau galderin txagun nahengo hilebetien, uste dute kostako datxola bigarrenari, horti pasati ez, domeka matxu botazu. Gauze simpli da, ez dago horrek... Simpli igual zeurentzako, igual beste batentzako domeka perfektu da bitu, niko hitzi ez da gure altxa edo ez da hitz. Hau pertsonala da. Da musiken salizarie, Sara? Ez bereziki. Ez bereziki, ez da? Orduen... Itzen duna da beti kanta bat zeuen irratxaiu akabateko. Guzu neuk aukeratutie? Edo bako zuguruen zeu zer? Ez eguzune ipini. Neguzune? Bai. Bueno. Sigor, eskerrik asko etortik gaitxik. Hau zeuretxi da. Jungo gara adi zeuekaz segiten prozesu dana. Da, enseguida basatu zen ametik espliketen, danadakura montata, da aurrera guzela era ederrien. Zeu ikusueniko. Eskerrik asko etortik gaitxik. Bai, zeuberi. You can always close your eyes.
Hay una cuestión de, yo diría como es de amor a la tierra, ¿no? Es decir, que somos parte de las raíces de donde nacemos, ¿verdad? Entonces pensando en esto se nos ocurre una canción. Qué difícil cantarle a tierra madre que nos aguanta y nos vio crecer. Y a los padres de tus padres y a tus hijos los que vendrán después. Si la miras como a tu mamá, quizás nos cambie la mirada y actuemos como el que defiende a los suyos y a los que vienen con él. La raíz de mis pies yo sentí, levanté la mano y vi que todo va unido, que todo es un ciclo, la tierra, el cielo y de nuevo aquí. Como el agua del mar a las nubes va, llueve el agua y vuelta a empezar. Oye, grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. Grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. No se trata de romper ventanas, ni farolas, ni de cara. Mejor romper conciencias equivocadas, oye. Nadie nos enseñó ni a ti ni a mí, nadie nos explicó ni a ti ni a mí. Mejor aprender que corra la voz y quizás conseguir. Bombeando tierra madre dice, bombeando tierra madre te dice basta. Bombeando tierra madre escuché. Bombeando tierra madre dice ponte en pie, bombeando ponte en pie, bombeando tierra madre dice ponte en pie, mírame grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. Grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. Mamá tierra, mother earth. Grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. Terre éternelle, terre éphémère, unique, présent fragile, fait de vent, de feu, de foudre et d'eau, de larmes et de bonheur. Terre éphémère, terre éternelle, unique espoir, temps compté, passage obligé. La terre s'éteint, on étouffe sa flamme. Mamá reclamó, se la paga la llamó. Y esto no es de hoy, ya tiempos atrás voy hoy. Tigre décadas degradando, ya mamá reclamó. Se la paga la llamó, se la venden hoy. De lo que fue a lo que soy, siempre magnifican sus latidos voy. Llaman, llaman, mamá tierras llaman, ya que las manejan sin plan. Demasiadas cavan, otras secan, luego fruto